Atxaldeon deneri, ongietogi bosgarren Xilabako hirugarren finala horrekorat. Siberua Lapurdi eta Basenabarreko bertsolari xapelketa hau, matinen urratxetan tipi japadoa finalari buruz. Sahar batentzat, 15 gazte heldu direla ondotik puntua gogoan. Gaurko saioan, entzungai izan ditugu zozketak erabaki ordenaren arabera, eta azken momentuko aldaketa bat dela medio, sustrai goizuntan aita izan baita. Orduan, hariko dira Maialen Arzalluz, Miren Artetxe, Egoitz Zelaia, Naia Sasko, Adi Sarasua eta Amets Arzalluz. Hauek izanen dituzte egin beharreko lanak. Binaka gaia emanta iruna bertso zortziko handian, binaka gaia emanta iruna bertso zortziko txikian, binaka gaia emanta iruna bertso amarreko txikian, eta kartzela banaka bi punturi erantzun eta gaia emanta bina bertso nahi duten doinu eta neurrian. Saio denboran bost epaile hauek neurtuko dituzte bertsolarien lanak. Beñat Zure, Lierni Elorta, Joaquin Arregi, Iban Felipe eta Zuaitz Olazabal. Otoi zuen mugikorrak itzal eta bertsolariak kantuzari direnean, lana bukatu arte goita ezazue zuen tokietara itzultzeko. Hauek erranik, sarraiten saioan bertsolari bakotsaren agurra entzunez. Enaiz hasiko lehen agurretik, alperrik luzatzen, albezain azkarra nahi baitut, puntuen eizan lehiatzen. Izturitzeko saioa akats, tekniko soil bat izan zen, baina gaur asko kostako zaie, nere gainetik pasatzen. Emazteak betidanik ari izan dira bertxotan, naiz izenak desagertu historiaren errotan. Aina de abrua zenbat, garaitezina ditxotan, Mari Argain kanbokoa, beste bat aipatzekotan, beste bat aipatzekotan. Mari Luiz Osorio Lena, Sarako lore jokotan, beste zenbat izen gabe, kantuz sukalde zokotan, ta ikusirik launeska, girela egun seiotan, emazte haien indarra, sentitzen dut holtza hontan, emazte haien indarra, sentitzen dut holtza hontan. Omen garaitik, omen aldira, heldu gara buruz buru, ta egoerak irripar batez, nolabait hartu gaitugu. Ai ziritze zuen laguntzaz, egon zaitezte seguru, urtetan zeharrantziko ez den, saioa eginen dugu.
dantzan, jarri genituen hitzak, dirudienez hasieratik, segitzen gaitugu xantzak, eguzkiak beti argitu ditu, gure taularen ertzak, ez dakit bera erakartzen duen bertsolarien hautsak, baina kantatzen hasi ezkero, ez da desagertzen behintzat. Terrazan eguzkia hartzen eleketa, Coca-Cola edanta janez xokoleta, imaginazazue sustrai xatarketa, forman jingira unat animoz beteta, zuetako bakoitzaren irriñoen seka. Goizean sustrai iratzarri da, osto berriz loraturik, hasi nahi nuke netxeko hiruer, zorionak banaturik, eta ni hemen azken orduan, antolakuntzak deiturik, errandiet bai lendik nuela egun hau libre harturik, eta gainera nik ez duda, eta gainera aita izateko ez dudala arriskurik.